Bertso frikermendi etxeza salegi, konkistatu nahi dugu gaur bertso zaregi. Aurkariak gordazkagu, aurpegiz aurpegi, irabazteko gure urpiari segi. Alegi, alegi, alegi. Bertso eskolan astero, ari eta ari, Jon kapitaina eta hiru debutari. Ona igotzea bada, nahikoa opari, zein pozik hauten zuen aurrean kantari. Kantari, kantari, kantari. Astea zuta goierri, indarra daukate, ta alegi etxean gogotxuta fuerte, baina makala garenik ezazue uste, egurra jasotzeko prestatu zaitezte. Zaitezte, zaitezte, zaitezte. Bertsoa kantatu eta hemendik irten da, egingo dugu bertso eskolan merienda, naiz kantuan ez aurkitu garaipenen senda, errekuperatzeko onena omen da. Omen da, omen da, omen da. Ona etorri izanaz ez gaude penetan, naiz urduri sentitu gure barrenetan. Bertso ederra botatzen saiatuz benetan, zuek ez aspertzeko arratsalde honetan. Honetan, honetan, honetan. Azken aldiz euskeran klaseetan bero, naiz ta gero etxean, naiz ta ikasi beharra izaten den gero, ez baduzu gauzatzen ia egunero, azterketako nota fijo dala zero. Azterketa daukeguta, ta dagola bero, nik espero detela esateatzea zero. Hori ez gertatzeko ikasi beharreunero. Zero atera deta, etxen itzen gero. Urtebetez eguna duzue gaur, eta telefono mugikorra oparitu dizuete 20 euroko saldoarekin. Ordu erdian dena gastatu duzue, eta ez dakizue gurasoei nola esan. Urtebetetze eguna dute gaur, eta telefono mugikorra oparitu diete 20 euroko saldoarekin. Ordu erdian dena gastatu dute, eta ez dakite gurasoei nola esan. Nere urteak dira eta merezidek oparia. Eta euskalo zein daukat zer dan gaurkoan niretzat. Hemen saria, 20 eurokin mobila data, hori ona da berria. 20 euroak gastatu ditut, aizeren gauza larria. 20 euroak gastatu ditut, aizeren gauza larria.
beste lagun ditut nik eta saldoan ez dut dirurik. Eta guamari kontatutzeko ez dago ez aitzakirik.